Bueno, Josu, zei guzu, pixkat, ze moduz junda karreria? Bueno, nahiko maikabide gogorra zegoen, guzti eta lokatzi desentie, baina bueno, hasieran oso azkarra tegaituk, eta letxo baten aurtigen, gero ja horrea, zelai norta llebean ninean iru laun intuazi, kaminure bukado nine gu bi eta gero bestetik garba gaitu, eta handigen aurra, gorra, gero ja basoa itxi ganin, pixkana gelditzen biharren, ez da, azkenin biharren indun ez, baina pixkana dosifika ez egun ez, da harek ustete azira azkartxo tea dela, baina, odo, azkenin maldago horrak, ez di, kamiletzen maldago, baina txarna lokatza hundi ez dagoela. Oindala lau urtere irazi zenuen, 2004an. Ordundikan ezakasun parte hartuta, ez da? 2006. 2006. Biharren, denbora berdin enun ordun irazuna, horrekorra ordun dagoa, aritzkotar, eta behatzi minutu, eta nik aurre eta behatzi emezortzi, ordun bezala denbora berdin egin. Bueno, Etorri zera asmoakin hori marka hori hobetzeko, ala? Bueno, nahiko ondo nagoen, eta, hankabide hona baldin bat zegoen da, igual aukera batzu ikusten ditu, baina, ez ikusi da txagola kondizio honenak lokatziatik, baina, guztu. Kontra jugen nahiko gorrak topaitu, eta, guztu. Jose Mari Alberdi. Iruroko eta amazazpi urte, eta Karakateko egera inberri dezu. Hau, biharren altzikiten hau. Da, ze moduz? Bueno, bastante, logatzen dure zedun da naheztu. Eta aspalditxik ibiltze zera olako lasterketa egiten, olako igoerak, ero? Ez hau xe, harri hausin denin ebizien. Hau xe, bezala egun egutenez bai zertzea. Aztin, jairo. Bezala egun egun mendire. Una, iguz eta. Eta zela anima zera, eskatu gogorra gisa iruditzen olako igoera bat? Pero, urte asko eta bazpa ere izitea ba. Prekauzion. Baina gustora, gaur lokatza asko topo duzu. Lokatzi txure hor. Unden urtein ja izotza zan, ondixe baina urtean lokatzi asko. Da baina eta ge urte bak esore baite, abar. Hala ere, baina zua, zein da zure helburua, hona etortzen zera nina pixkat? Hona etortzen nahi junden urtego bio, izotza zegoen ondixe eta hori zegu, da hobeto. Eta lortu duzue? Baina zegoen baina diferentia, Lortu duzue? Aki aregin da honekin berriz, aurre berrin atzea gixo. Interazko inmerda gixo honek atzea. Eta lortu duzu iaskua hobetzia, ero? Iaskua hobetzia lortu duzu? Bai, hunden urtego markin, iru laurten da hori segundo eta oste, eta izeba zande bezala. Gustora orduan? Bai, gustora.